Etxaun nolakoa zen eta zer nolako goraberak bizi izan zituen jakiteko, bere olerkirik ezagunenetako batekin hasiko gara. Olerkiaren izenburua hause da. Haide, delizius, juntan, edo egoaldean ulertzeko moduan esateko, doinu atxegingarri honetan. Esan dugu etxaun zuberotarra zela eta bere olerkiak zuberotarrez eman zituela, baina gure errezitalariak, olerkien euskara batuazko bertsioa irakurriko du. Aide delizius juntan lau lerroko ahapaldietan emana dago. Lerroak amasei silabakoak dira. Entzun arreta zolerkia, tristeak kontrolatzeko egina dela ematen du. Besteen zorigaitzetan kontrolamendua aurkitzen duen jende tristea kontrolatzeko esan nahi dut. Doinu atxegin garri honetan, bertsoz nainuke kantatu. Nire bizimodu tristea, jendeari deklaratu. Inori sos bat kendu gabe, ez eskandalu bilatu. Amar urteko galeretan, nahi izan haute ondatu. Ibili nauzu bazterretan, nire bidaia undietan. Amodioz nengoelarik, kutxunarekin izketan. Nire etxaiak zeudelarik, ian sartuko nintzan baina haiek guztiengatik ni maitearen tokian. Zeruetako jaungoikoa zutaz naiz zinez harritzen. Zergatik hain desberdin denok gaituzun hemen egiten, aulak eta zentzugabeak pobretasunez bizitzen, mundu honetatik eramatean gara guztiok berdintzen. Munduan bagara franko zori gaiztoko garenik, baina etxekoak inorkez izan nik bezain gogorrik. Boste etxetako onordeko nintzani, amak sorturik. Munduz mundu bidaltzen haute, nituen denak kendurik. Jainkoak madarikabeza gazalondo topetia, baitan eskatila pobretan maitasuna jartzea. Horregatik galdu baitutunik onorde eskubidea. Aita jaunak puskatu zidan testamentu agiria. Azi behar nuen garaian lanari nintzaion lotu oinordekotza galdu beldurrez, aita nahian samurtu. Ura kontentatu beharrez osasuna ere galdu, etorkizuna zizututa, aita nuen nire ganatu. Hene aitak aukeratua nuen emaztetzat hartu, esan ez berak naizi dala oinordetza eskuratu. Hene bihotzeko lastana horregatik zokoratu, eta beste maiterik zuen nire kaltean onartu. Bilabete egon aizpreso Andrearen kulpaz ura galaiarekin lasai ni berriz leherturik espaz bitartean anaiak nairik goza nire ontasunaz hauzia epaiarazi zuen nire kondena lortuaz